Rafa bukatzen duenean, 15-ekoak emateko. Bai. Vale, sin res. Ahí. Eguerdion, errugbizale orori, gaur Heineken ligara itzuliko da, Heineken liga itzuliko da berriro Landare errugbi zelaira, hain zuzen ere, 17. jardunaldiko Norliga goka, esan bezala Heineken liga, Espainiako gizonezkoen liga nagusia, badakizue, eta gaur partidu garrantzitsua izan hori da beti, baina batzuk izaten dira denboraldian zehar, garrantzia handiago dutena bestea baino izan ere, Kataluniako talde bat hartzen du gaur Hernanik, hartuko du, oraindik ez direlako zelaira atera, Sanboiana taldea, aspaldiko taldea, Espainiako ligan, segurazki zaharrenetako izango da Sanboiana, eta pixkanaka azken urte hauetan behera egin ote duen pitxi bat, baina gaur egun, 7. postuan dagoela sailkapen orokorrean, eta 4 onenen artean sartzeko asmo biziarekin. Eguzkia dugu presente Landaren, segurazki Euskal Herriko bazter guztietan bezalaxe, eta lehenik esan, zelairatzen ari direla kataluniarrak, gaur gainea Donostian Katalunian aldeko konzentrazioa ere bada, eta beraz, Katalunia dugu izpide azken boladan dudarik dabe, gaurkoan kirolari ekin beharko diogu, errugbia kirola delako, eta kontakizunari hasiera batean 15-ekoak emango dizkizuegu, gaurko bi taldeen 15-ekoak, esan dezagun Sanboiana taldeak, kasik joaneko partidan zelairatu zen 15-eko berdintxua zelairatuko duela, alegia lehen lerroan, bat zenbakiarekin, Amirani Txitsua, bi zenbakiarekin, Azalkaria, Jokatzailea, Alex Uira, eta 3 zenbakiarekin, Eskuin Arroña, Joakim Delga. Lehen lerro honek ere, jokatu zuenan, Sanboianan, zegokion jardunaldian. Bigarren lerroan, Josep Miró, hau etzen aritu joaneko partidan, Harrison James Fismonts, 5 zenbakiarekin, Dean Adrian Rousseau, 6 zenbakiarekin, Mikel Lafraia, 3. lerroan Eskuin egalean, eta 8arekin Giltza Afaese Tauli. Kapitaina eta gainera uztartze irekia egingo duena, Hector García, 10 zenbakiarekin, joko zabaltzailea, Jonathan David Bentley. Egalean, ezker egalean 11arekin, Nil Baro, eta erdietan 12arekin Marcos Puig, 13arekin Federico Iban González, bi erdiek han jokatu zuten joaneko partidan, eta baita 14 zenbakia eta 15 zenbakiarekin zelairatu diren Pauletti Slater, Eskuin egala, eta Frederik Jakobus Mason gibelekoa. Hoiek, azkeneko hauek, han joaneko partidan jokatu zuten. Laizter hasiko da partida, Hernanik aterako du, zela erditik, Igor Genua gain zuzen ere, eta esan bezala, eguzkia kaso honetan uste dute Hernanik duela kontra, beraz, goizikako baloietan Hernani ibili beharko dute baloia jasotzerakoan. Eta Hernaniren 15 hori dagokionez, lehen lerroan Debi Levin, honek ez zuen jokatu joanekoan, eta Iñaki Otxoetorrena Azalkaria. Eman zaio hasiera partidari, edo txisto jodu behintzat epaileak. Eta 3 zenbakiarekin, Beñat Iradik bai, jokatu zuen joaneko partidan. Bigarren lerroan Xavier Garmendia Xabo eta Oskar Astarloa hauek ere errepikatu ingo dute, joanekoarekin alderatuta.
Eta hirugarren lerroan, Kepa Mijangos, 6 zenbakiarekin, ezker hegalean, eskuin hegalean Jon Otsotorena 7arekin, behintzat zenbaki dagokienez, gero ikusiko dugu, eta hau berritasuna izan daiteke, izan ere Charlie Ternstein, hau azkeneko partitan bigarren lerroan aritu da, baina berez hirugarren lerroa da, eta gaur Patri Polidorik eta entrenatzaile taldeak. Hirugarren lerroko giltza izateko zelairatu dute, 8 zenbakiarekin Uztartze erdia, Makin Collado, joaneko partidan erdian aritu zen, eta joko zabaltzailea, gaur joko banatuko duena, Igor Genua. Ezker hegalean, 3 laurdenetako lerroa osatzeko, Erik Goñik, honek ez zuen jokatu joanekoan, erdietan Simon Ternstein, 3. lerrokoaren anaia, 12 zenbakiarekin, eta Igor Etxeberria 13 zenbakiarekin, hauek joaneko jokatu zuten, eta 14 zenbakiarekin eskuin hegalean, Anartz Elosegi, hau joanekoan etzen hasieratik aritu, baina gero zelairatu zen. Eta Oier Garmendia, 15 zenbakiarekin, hau ere joanekoan etzen aritu zen, esan gaizki esan dut lehen, Anartz Elosegi joanekoan aritu zen, eta gainera berak lortu zituen ensaio gauzatzearen transformaketako 4 puntuak, beraz, Anartz Elosegi joanekoan aritu zen, eta esan dezagun, ordezkoen aulkian, Ugaitz Otaño, Eneko Noriega, Gorka Imaz, Joseba Jordan, Mikel Imaz, Santiago Muñoz, Iraitz Garmendia eta Mikel Bidegarai. Erne kontakizunari ekingo diogu, izan ere Sanboian bizkutsu diardu azken minutu hauetan, edo azken jokaldi honetan hobeto esan da, orain Uztartzelaxoa, Hernanien segu lerrotik 10 metrora, eskuinera zabaldu dute, eta orain bikain hartu du Federico Iban González baloia, eutsi ere bai, Uztartze ireki antolatu, eskuinera zabaldu du kapitain Hector Garziak, eta hala ere, Anartz Elosegi baloia laportu, eta badu aurrera, baina baita ere pase ederra, eta lehenen segua Hernani. Lehenen segua Hernani, kontraerasoan baloia lapurtuta, Sanboian aditzen erasoan, ensegu egiteko arriskoa sortu, baina azkenean, Anartz Elosegiren korrikaldiak, baloia taldekideari eman, eta ensaioa lortu du lehen ensegua Hernani guztekabean, Sanboian aritzelako erasoan, eskuin erasoan, eta okerrezpa gaude, gero ziurtatuko dugu, baina Igor Genuaren laguntza egokia izan da, Anartzek ja ezin baizuen iritsi ensegu lerrura, eta azkenean baloia ematerik izan du, baloia eman dio Igor Genuari eta lehen ensegua, beraz, partida hasi eta 3. minutuan lehen ensegua, Igor Genuak. Bueno, hobeto izango da segurazki, beti bezala, irabazten astea, galtzen astea baino, eta gainera, talde idasuaren auka, eta ez ustean, kontraerasoa antolatuta. Ez du lortu Anartz Elosegik agetaratze horietan baloia sartzea, eta ondorioz, momentuz, 5 eta huts Hernaniren alde. Esan dezagun, txakea egiten duten bitartean Kataluniarrek, Sanboianaren ordezkoen eserlekuan, hau direla partaide, Juan López, Marti Vicente, Pablo Romera, Paolo Ragazzi, Albert Milan, Marc Villar, Sergi Goma eta Aaron Gutierrez. Hernaniren partetik badakizue, entrenatzailea Patri Polidori, entrenatzaile nagusia, gero laguntzaileak ere badituelako, eta Sanboianako entrenatzailea Ricardo Martirena. Zior kolpe Hernanien kontra, Urume ibaiaren aldetik, eta 10 metroko lerroaren parean. Esan dizuegun bezala, 17. jardunaldia da, eta pixkanaka, jardunaldiak ari dira osatzen, orain dela 3 igande
Hernanik partida garrantzitsua jokatu zuen, beti esaten du garrantzitsua, eta askotan errepikatuko dugu, baina bere historiari dagokionez, aspaldiko partez lehen aldiz jokatu zuelako finalerdia, kopako finalerdia, eta zori txarrez, Barcelonak mendean hartu zuen, beraz gaur Barcelonak hemen irabazi egin zuen, eta gaur San Boianaren kontrario, bi Kataluniak, eskasa bikain irabazi dute Kataluniarrek, hurbiltzen ari dira pixkanak gauzatzen lasoaren bidez, baina momentuz Hernani defensa, eta baita baloia lapurtu ere, ostikatu, egalera jaurti dute egalera, edo behin zanbarrara, eta zigor kolpea dirazi dio epailea Matin Collado Hernaniarrari. Esan dizuet, Matin Collado gaur uzartze erdia dela, bere ohiko postu esango genuke, behatzi zenbakia. Naiz eta joanekoan erdia izan zen, eta partida batzutan ere jokatu du hiru laurdenetako erdian. Lehen aipatu dizuegu, orain dela 3 igande, Barcelona kontra jokatu zuela Hernanik hemen kopako partida, galdu egin zuen, eta ondoren 2 partida ere jokatu ditu, kanpoan, biak ere, Heineken ligari zegozkion partidak, eta biak galdu zituen. Biak ala biak kanpoan, aurrenekoa Burgosen galdu zuten Hernaniarrek, eta ondoren Valladoliden, eta 2 partida horietan gainera, puntu askotxo hartuta Burgosen kontra 46 eta 18 galdu zuten Hernaniarrek, eta joan zen igandean Valladoliden Brak Kesos Entrepinaresen kontra 41 eta 10. Emaitza honek agian ez du adierazten zelaian gertatutakoa, Hernaniarrek ere partida ona egin zutelako, baina tira. Beraz, azken 3 partida galduta, gaur hemen landaren saiatzea dagokio Hernaniri, partida aurrera ateratzen saiatzea dagokio. Esan dezagun, ligako azken partiduan, Valladoliden kontra. Valladolidek 6 ensai egin zizkiola Hernaniri, Brakek alegia, eta Hernani 2 ensaio egin zituela. Zelai erdien da jokoa, hemen gaurko partidari dagokionez, esan dezagun, eguzkitsu dela, hasieran aipatu dizugun zela, agian bero egia, kirolean aritzeko horrela bapatean, baina, zelaia primeran dago. Jende desente horbildu da, ez behar badak Barcelonaren kontra adina, baina sarrera nahiko txukuna, 17. Heineken ligako 17. norgehiagokau ikusi ahal izateko. Valladoliden kontrako partidan, Anartzelosik egin zuen ensegu bat, eta bigarren, hasieratik aritu etzen Lander Meazak egin zuen, bigarren edo beste ensaioa. Ea gaur, Meaza ez da ari, eta orduan, baino ensaio gehiago egiten dituen Hernanik lehenengoa egina dago. Charlie Tarnisenek bikain hartu du zelai erdien da jokoa, Hernanik ezkerrera zabaldu du, eskura jokatu, Zanartzelo segi berri baloirekin, Zangoz jodio, egalera aterako da, edo ez, ai. Baloia harrapatzea hartzen da, ensego lerrotik 2 metrora Zanartzelo segi, baina aurrera joan zaio baloia, hemen jendea pentsatu du, edo adierazi du, bultzatu egin diola Kataluniarrak azken metro horretan, baina ez Hernani epaileak uzartze bildua adierazi du, eta ikus ezagun beraz zer gertatzen den David Joaquin Castro epaileak adierazitako uzartze bildu horretan.
Sanboianaren segu lerrotik 5 metrora, beraz aukera dotorea du, Hernani baloia lapurtu ahal izateko eta ondorioz ezusten harrapatzeko kataluniarrak. Hector García da kapitainia gainera, Sanboianaren uzartze erdia, behatzi zenbakia, eta oraintxe jaso du berak, erasori ekin diote, edo behintzat eskuko jokoari, 22 metroko lerro esparru horretatik irten ahal izateko. Sanboiana esan dugu sailkapenean 7. dela, beraz, ez kontrario xamurra gaur hemen landaren. Eskuinera zabalduko dute Hernaniarrek, baloia lapurtuta, Igor Etxeberriak barrurantza, eta ikusi ezagun zer adierazi duen epaileak. Hernanien kontrako zigor kolpea, hori behintzat bai. Momentuz 11 minutu beteak ditugu landaren, eta aurretik da Hernani 5 eta huts. Beraz, Castro epaileak zigor kolpea adierazi dio Hernaniri, eta ondorioz urruntze ostika da kataluniarrek, zelaitik 10 metroko lerroraino bidali ez da orain eskasa, Sanboianarentzat izan da, baloia kontrolatu gabe orain bai, aurrelariek beren lana egingo dute Sanboianakoek, indartsu gainera, indartsu ikusi dugu Tauli, Afaese, Lionel Tauli, eta berriro zigor kolpe Hernaniren kontra, eta txartela horia jasoko du segurazki, poltsikoan sartu duelako txartel horia, ikus dezagun, kapitainak hitz egiten ari da, Beñat Iradirekin epailea, eta Xabi Garmendia, 10 minutuz kanpora, 12. minutuan. Beraz, tamalgarria momentuz, Hernanirentzat, aurrean jokalari bat gutxi aurrekin jokatzea, eta gainera jokalari handia, pisutsua, eta ja eskarmentua duen jokalaria. 10 minutuz aurrean bat gutxi aurrekin aritu behar izateak, horrek ondorioak ekar dizaizkioke Hernaniri. Sanboianarentzat Aleix Buirak jarri du jokoan, eskasean, eta berriz Tauli baloiaekin 10 metroa, 15 metro egin ditu, jokalari ikusten denez indar handikoa, sartzea erabakitzen duenean, berriro baloia García zabaldu eskuinaldera, defensa egokia Hernani egiten ari dena une honetan, eta baita metro batzuk atzerarazi ere Sanboiana. Berriro baloia García kapitainak atera du, baina Hernani defensa polita egiten ari da, orain eskuina, eta baloia Igor Genua lapurtu du, ongi ikusi du pasea egingo zutela ezkerraldera, ongi asmatu du, eta baloia lapurtu ondoren saiatu da metro batzuk egiten, eta kasu honetan Sanboiana taldearen zelaiko, esango genuke, 10 metroko lerroaren parean, alboko sakea Sanboianarentzat. Jauzi handia egin du, Fitzmond, eta epaileak adierazi duenez, aurrera pasa izan da, Castro epailea beraz, uztartzea Hernanirentzat. Kinkoila jarriko du jokoan, bi zortzikoak, kasu honetan, Hernaniko 7rekin hariko da, ea nola kokatzen diren 3. lerrokoak, izan ere jokalari bat gutxiago direla, egalekoren bat, edo 8 gabe, ez 8an hariko da orain Jon Otxotorrenak hartuko du giltzaren lana, beraz eskuineko egali gabe 3. lerroari dagokionez, jakina, eskuineko lerrori gabe, hariko da. Izan ere Xabi Garmendiak 10 minutuko txartela jaso du, eta ondorioz 3. lerroan
bat gutxiago, Hernani, kasu honetan eskuineko zazpiaren lekua utxik geratuko da, orduan bultzatzeko arazoa, baina Jon Txotorena jaso du, Matin Kolladok eskuinera zabaldu, Igor Genuak baloia jaso du, Matin Kolladok ezkerrera eskura jokatzeko, ezkerre galerantz, Charlie Ternixen jaso du baloia, ondo zunpatu ere, eta orain ezkerre galean dihardute jokalariek, eta Diego Levinek jaso ondoren, uztartze irekia Matin Kolladok ezkerrera berriro, ezkerretara, Charlie Ternixenek hartu du, baina defensa hona egin diote, eta 22 metroko lerroan dira, Sanboiana zelaian, 22 metroko lerroan, Hernani aurrerantz, uztartzea laxua osatuta, eta 5 metrora dira, segun lerrotik 5 metrora, Sanboianen zelaian jakina, eta hor borroka handia da, Igor Etxeberri eskuina zabaldu du, Igor Genua kostikadatxoa, eraso kostikadatxoa, ez du jaso hasiera batean, kataloniarrak eta aurrera zijoan Mason Gibeleko jokalaria kataloniarra, Mason kataloniarra edo talde kataloniarren diarduena, baina epaileak adierazia zeukaz Igor kolpea Hernaniren alde. Eta gainera oso leku egokian, ensegu lerrutik 10 metrora hor nunbait, dozena bat metrora, eta Igor Genuak eskasera jaurtitzeko egoera adierazi du, eta baita baloia jaurti ere beraz, Sanboianaren ensegu lerrutik 5 metrora, Urrumea ibaiaren aldetik, han izango da alboko sakea, eta hilaratzeak ikus dezagun, zenbat jartzen dituen Hernanik, berak agintzen duelako, zenbat jokalari jarri, kasu honetan 5 jarriko dira, eta jakina jaurtitzailea Diego Levinek argentinarrak hartu du baloia, eta prest da eskasa jokoan jartzeko. Esan bezala 5 jokalarina, hilaratzeetan, Sanboianaren zelaian ensegu lerrotik 5 metrora oso ederra aukera. Ea ba, zein jasotzen duen, Jon Txotorena bikain jaso du, eta orain uztartze laso egin nahian, eta baita baloiarekin aurrera egin ere, insegua izan daiteke, ez defensa hona egin du urdinez jantzita dagoen taldeak gaur, Sanboianak, eta hortxe dabiltza ensegio egiteko aukera ederrean, eta baita ensegua ere. Baita bigarren ensegua egin ere, Oskar Astarloa. Gure ustez, Oskar Astarloa izan da, 18. minutuan, Hernaniren bigarren ensegua egin duena. Hortaz, markagailuan, 10 eta huts. 10 eta huts, momentuz, esan bezala Hernani bigarren bi ensegua egin ditu, eta pentsa ezazue, 20 minutura ez da oraindik ailegatu, norgeiagoka aurrelarien jokaldia izan da, indartsu, pixkanaka metroak eginez, kontrarioaren artean zuloak aurkitu, indarrez, eta azkenean, Hernanik egin duen bigarren ensegua, Oskar Astarloa. Jaurtitzen saiatuko da, ensegu reformaketa lortzen, lanartze losegi, ongi bideratu du baloia, zangoz, baina orain ere ez du lortu, beraz, momentuz, 20 minutu bete direlarik, 10 eta huts, Hernani aurretik. Lehen aipatu dizugun bezala, azkeneko partida kanpo jokatu ditu Hernanik, Heineken ligari dagokionez, eta biak galdu ondoren gaur beheko postu horietatik aldentzeko asmo biziarekin zelairatu dira Hernaniarrak, gipuzkoarrak. Ostikoz jo dute Sanboianakoek erdiko zelaian erditik, Hernani jaso, Charlie Ternixen, gogor sartu da, zunpaketa saioan Igor Genuak urrundu du baloia goitik, baina baita Bentley, Jonathan David Bentley baloia jaso, baina ez, epaileak, hain justu ere, Castro epaileak adieraz zitu,
uste dut marrazainekin hitz egiten ari dela. Ea ba, azkenean zertan geratzen den. Ziok golpea Sanboiaren kontra hori bai. Baina non, Hernaniren zelaiaren 20 metroko lerroan hortik igortzen jaso du baloia eta eskasera luze jaurtitzen saiatuko da. Jokoz kanpoa adierazi dio Sanboianari, hori da guk interpretatu duguna. Castro epaileak adierazi duena izuzen ere, eta zelai erdiraino jaurti du igortzenuak, zangoz, beraz, han markagailuaren parean, erreka aldetik, urumea erreka aldetik, jarriko du jokoan aldaketarik ez bada Diego Levinek. Ez, orain Iñaki Etxodorena izango da. Nonbait zertxoa egeixiago dominatzen du Iñaki. Eta zigor kolpea, plakaje arriskutsu xamarra egin diolako Sanboianoko taldeak Matin Kolladori. Matin Collado lurrean da, baina Matin gogorra da. Eta kapitaina izan da Héctor García, plakaje, arriskutsu xamarra, baina airean zen Matin eta horregatik zertxo baita arriskutsua gertatu da plakaje hori, baina gauzak ura bere bidetik doaz, elkar agortu dute Matinek eta Garziak, barkamena eskatu dio Garzia kapitainak, eta ondorioz, orain eskasa Iñaki Otxotorrena jarriko du Hernaniren alde, eta baloia bikain jaso ondoren Matin Collado Igor Genuari, orain aurrelarien parte hartzea, Charlie Tarnisien jaso du, uztartze irekia, Matin, Levin, aurrelarien jokoa momentuz, baloia ies egin du, baina Matinek kontrolatu du, orain Iñaki Otxotorrena baloiarekin, indartsu zuloa egin nahian, baloiari eutsi egin dio, 10 metro irabazi ondoren, orain Beñatia iradik, entrenamentuetan 11 aldiz egindako jokaldiarekin, Igor Genuak ezkerrera, Igor Etxeberria, horiek Garbendiari eta Nartzelosegi ezkerri galetik metro batzuk eginez. Sanboianaren zelaiko esango genuke 30 metrora geratu dutela Nartzelosegi eta eskasa izango da Sanboianaren alde. Jokoan 23 minutu eta aurretik jarraitzen du Sanboianak 10 eta huts bien seio egin ondoren, hain zuzen ere, Igor Genuak eta Oskar Astarloak guk ikusi ahal izan dugunez. Hemen armaila nagusitik errekai bairaino, zelai osoa zeharkatu behar da, eta gure begi askotan ez dute dena ikusten. Ea baloia Kataluniarrentzat, eta zigor kolpea gainera Hernanien kontra alde batetik sartzeagatik. Ondorioz, joko zabaltzaile atzerritarrak, Jonathan David Bentley, egalera botako du, alboko sakea lortu ahal izateko. Zelai erdiraino, hor nunbait, baloia sarea jo du eta zelai erdiko marretik Sanboianaren zelaian 5 metrora edo. Haizea ikusten dugunez marrazainearen banderatxoa. Hernanien kontra da haizea, eguzkia ere bai, lehen zati honetan. Horrela jarraitzen duten, 10 eta huts eguzkie kontra eta haizea ere kontra baldin bada, oso seinale ona. Iñaki Etxotorrena eskuinera, Igor Genua luze Igor Etxeberriari, Igor Etxeberria Oier Garmendiaren laguntza du, eta baita aurrelarien laguntzare Igor Genua baloiaren jabe, Iñaki Jon Otxotorrena barkatu. Jon Otxotorrena gongi gorde du baloia, uztatze irekia orain anaia, Iñaki Otxotorrena sartu nahian, 10 metro irabazi ditu, baloia eusteko lanak ditu, aurrelarien borroka horretan Igor Genuak ezkerrera zabaldu du, eta han, gu ez gara konturatu, baina Xabi Garmendia zelairatu da berriro, 10 minutu bete ondoren, Igor Genuak eskuinera, Matin Collado ostikadatxoa ematen saiatu da, baina baloia kontrolatu gabe dabil, orain bai, Beñati iratik, lurrera, eta sartu da Igor Etxeberria, eta
eskuin galean Erik Gori jaso du baloia, baita gorde ere, Matin Kolladok barrura, berriro Fres, Matin baloia ezkerrerantz zabaltzeko eskura, baita jokatu ere, bat bikoa egin ondoren, Igor Genua eskuinera, handira Hernaniarrak eskuin galea, ezkerre galean barkatu, Lumea Herrikaren aldetik, bale hori eusten orte du Xabo Garmendia, ezker eskuinetik, eta Jon Otxokorena biltzegua. Bueno, hain egia esan, duda ere badugu, Iñaki Alaion izan den, biak ere antzekoak dira, ikusten ari gara Xabo Garmendia jaso dela baloia, eta irudiekin ikusten ikus dezakegun zeinek egin duen uste dut Jon Otxetorena izan dela. Beraz, markagailua espero baino askoz hobeto dihardu Hernanientzat, izan ere 26 minutu, eta holan iraula hemen teknikari lanetan diharduen Hernaniko jokalari hoiak, baieztatu dit Jon Otxetorena izan dela ensegu gilea. 3 ensegu eta oraindik 27 minutu lehen zatian. Gauzak bikain doazki Hernaniri. Ezkerre galetik izan dira kasigi 3 ensegua. Eta lehen esan dizuan bezala, Xabi Garmendiak ere parte hartu du jokaldi horretan. 10 minutuko zigorra bete ondoren, zelairatu da. Eta momentuz bederen, nahiz Hernanik momentu 10 minutuz 14 jokalarikin jokatu duen, ez du arriskorik jasan, eta gogoan hartu behar dugu, joanekoan, 27 eta 14 nagusitu zela Sanboiana, han, Sanboianen zelaian, 27 eta 14 3 ensego egin zituen Sanboianak, eta Hernanik 2 ensego egin zituen Beñat Iradik eta Iñaki Otxotorrenak hain justu izan ziren ensego gileak joaneko norgehiagokan. Momentuz, erabat kontra dute Kataluniarrek emaitza, aurrekoarekin alderatuta, orain bikain jaso du Masonek baloia, goitikeko baloia, eta defensa ikaragarria Igorrek eta taldekidek egindakoa. Ondorioz, baloia kontrolatzeko arazoak Sanboiana, baina azkenean, sartze irekia lortu ondoren, aurrelarien jokaldia, berriro ere, 3 laurdentako giltza Tauli baloiari ongi eutsi dio, eta Sanboianak erabaki du zango zorruntzea edo erasora jotzea zangoz, Anarzelosi jaso du eta berak ere, zangoz ezkerraldera, errekaldera, baina hor Kinko Rosou, baloia jaso eta gainera sartzeko asmo biziarekin, eskuin galean, errekaren aldetik, Sanboiana jabe, baloiaren jabe, irekia ere antolatu dute, eta zigor kolpea jokoz kanpoko adierazi du. Castro epaia, askar jokatu nahi dute Sanboianako, ez daukate denbora galtzeko premiarik edo gogorik. Mason sartu da, ezkerre galerin etorri dira, Armailaren galeraino, eta jokoan jarri du Gonzálezek, zalea kexu da, joko zabaltzailea jokoan Bentleyk, eskuinera zabalduz, Hernaniren 22 metroko lerroan dira dagoeneko, erdialdean, berriro jokaldia Bentleyk eta Gonzálezek, eta berriro zigor kolpea Hernaniren kontra, orain gainera txartel aterako diote, ikus dezagun, kapitainarekin, Beñatekin, hitz egiten ari da epailea Castro, eta zeinentzat dira 10 minutuak. Segurazki, Xabori Garmendiari ari zaio hitz egiten, beraz berriro Xabiri, Xabo Garmendiari, eta berriro, eta orain gorria, akinak, 2 txartel adierazi dizkio, eta bigarrenak gorria adierazi nahi du, hau, penagarri Hernanientzat, bapatean,
Geratzen diren, lehen zatian geratzen diren 10 minutuak gehi, bigarren zatiko 40 minutuak, 50 minutu, jokalari bat gutxiagorekin jardun beharko du Hernani. Egia esan, nik ezakit, Joanan zure ikusian lezu zergatik adierazi dion. Ez dakidu momentuz. Eta orain prest da Sanboiana taldearen zat, den 3 puntuak bere ganatzeko, jaurtiketaren bidez, agetaratzearen bidez. Okerrez gaude bende izango da. Bai, lortu ditu Sanboianak lehen 3, ez 15 izan da, Mason, beraz, lehen 3 puntuak Sanboianak 31. minutua, eta Masonek zigor kolpez. Ea ba, ez den hain kaltegarria gertatzen, jokalari bat gutxiagorekin geratu izana, baina aurrelari bat da, eskarmentu handiko jokalaria, gaztea izan arren txabo, eta orain lanak izango ditu Hernanik, markagailu hori usten. Igor Genua zelaiatik jortzen gora, goitikako baloia. Hasiera batean Lafraia zen baloia jasotzeko, baina erori egin zaie, Sanboianakoei. Eta orain ezkerrera zabaldu Iñaki Otxotorrena, Matin Collado sartzen saiatu da, lurrera bota dute, baloiari eutsi. Hala ere, eta orain eskuinaldera, ezkerretik eskuinera Igor Genua Eri Goñirekin jokatu du. Levin, Argentinarra orain baloia lurrean utzi, primeran, Igor Genua bera jaso dut, esartu ere bai, ez zintzuelako pase hori arriskatu, baloiari eusteari komeni zei Hernaniarri, lehen zatia bukatzeko bederen, Iñaki Otxotorrena orain baloiarekin. Eutsi dio, zutik, orain iruztartzi irekia eragin du, Iñaki Otxotorrenak. Eta orain jarraitzen dute baloiaren jabe izaten, Hernaniarrek. Ongi bildu aurrelariak eta metro batzuk egiten ari dira, aurreraz. Sanboianaren segolerrutik 15 metrora aurren bait. Baloia lurrean da, Jon Otxotorrena jaso dut, sartu ere egin da, metro bare bat edo eginez. Hagen aurre aldean, Matin Collado Igor Genuari eskuinera, Eri Goñi baloia jaso eta, gutxinik, defentsa jasan ondoren, balori eutsi dio, eta zigor kolpe Hernaniren alde, eta gainera txarteloria. Txarteloria, apropos egiteagatik falta, okerrezpa gaude. Kapitainak hitz egiten ari da. Garziarekin hitz egiten ari da, kapitainarekin. Eta txarteloria, Sanboianako aurrelariaren zat. Beraz, momentuz parekatuta geratu dira jokalarien kopuruarekin, nahiz eta Hernaniko Xabi Garmendiak partida osorako izango da. Beraz, 3 zenbakia Joaquin Delga 10 minutuz kanpora. Eta justu gure erlojuan 33. minutuan. Eta gainera zigor kolpe Hernaniren alde, ensegolorrotik 5 metrora, polita, aukera. Joaquin Delga beraz, han oskailuan esaten den bezala, nahiz eta gaur oskailutik gutxi daukan eguraldiak. Dantxe egon beharko du, zerbaitekin baliatzen duen. Hernanik osongi jaso du gibelean Kepa Mijangosek. Baloia uztartze latxoa, uztartze irekia, baloian jabe oraindik Hernani. Ensaio egiteko aukera ederra eta baita ensaioa egin ere. Polita, ederra jokaldia. Aurrelarien jokaldi izan da. Ikus ezagun irudien bitartez. Zein izan den. Naiz eta horrek momentuz ez duen garrantzia hondirik zeinek egin du, baina kontua da, lauen segu egin dituela dagoeneko Hernanik. Gehigarrizko erasoko puntu bat badauka, 34. minutuan. Gehigarrizko puntua lehen zatian Hernanik eta orain partidari eustea da erronka Hernanirentzat. Izan ere, lauen sego egiteagatik puntu bat badauka, eta orain gainera beste puntu
gehigarri lor ditzakean hartzelo segik, agetaratzean, ensegu reformaketan. Ea ba, aurrekoetan ez du suerte handirik izan, oraingoan. Bai, ez da ere, kanpora. Haizea kontra dauka Hernanik, eta nahiko zaila momentu zaurtiketetan. Hori bai, bikain baliatu du, jokalari bat kanporatu duela epaileak, Castro epaileak, hain zuzen ere Joaquin Delga, kanporatu du eta ja parekatu egin dira aurrelariak, bakoitzak zituen 7 eta 7. Eta ondorioz, gutxienez, jokaldi horretan, etekin ikaragarri atera du Hernani. 4. ensegua dagoeneko Hernaniren alde. Ea, badakigu zeinek egin duen, baina jakingo dugu laizta. Orain Sanboiana jarri du jokoan partida, zelai erditik, Goitikako baloia Hernani bidaldu eta lepoan plakatzeagatik edo saiatzeagatik, hain zuzen ere Mason jokalari, Frederik Jacobus Mason jokalariari zigor kolpea adiratzi du, eta bera jarraitzen du, Masonek gutxienez 30 metro irabazi ditu. Eraso honetan Sanboianak. Ea kolpatu bate badugu. Hernaniko jokalari bat ezan da dakozagu, nendik. Eta garrantzitsua, 4 ensegu egin ditu Hernanik dagoeneko. Hurrengo norgeoka, Hernaniarrek kanpoan izango dute, ez? Bi partida jokatu ditu segidan kanpoan, eta gaur etxean jokatzen ari den partida bai. Eta gainera ez nolanahiko neurketa, Gernikaren kontra, derbia. Hain zuzen ere, 18. jardunaldiko norgeokak izango ditugu, Sanboianak Brakesos de Pinares hartuko du etxean, Gernikak eta Hernanik ere derbia jokatuko dute, Euskaldunen arteko derbia, Alcobendasek Labil hartuko du, Independiente Santanderrek Cisneros hartuko du etxean, eta Ordiziak eta Barça jokatu dute elkarren kontra, Ordizin, eta Miran, eta azkenik Silver Storm El Salvadorrek Burgos hartuko du etxean. Hori izango da, 18. jardunaldiko egutegia, eta datorren asteburuan. Beraz, Gernika Hernani, derbia izango dugu ikusgai. Urbita zelaian. Sailkapenari dagokionez, aprobetxatuz etena dagola jokoan. Sailkapenari dagokionez esan dezagun atzetik gora, behetik gora, Gernika dela, eta esaten dugu Gernika behean dela, datorren asteburuan Hernani jokatuko duelako, eta biek ere ez daude elkarrengandik hain urrun, hori bai. Gernikak 15 puntu ditu, beti ere gaurko partida kontuan hartu gabe, 15 puntu, 16 jardunaldi jokatu ondoren, baina Gernikak 15 jardunaldi jokatu ditu, 15 partida jokatu ditu, hobetak esan da, 15 puntu, aurretik 11. postuan Labila aurkitzen dugu sailkapenean, 16 partida jokatu eta 24 punturekin, eta 10. postuan Hernani, 16 partida jokatu, eta gaurkoa zer egiten duen, kontuan hartu gabe jakina, 16 partida jokatu eta 26 punturekin diardu Hernani. Puntu bat soili bakarri du gehiago, aurreko taldeak, 9. postuan diarduen Konputete Cisneros Madrilgo taldeak. 27 puntu ditu beraz gaurko partida. Bueno, ona izan daiteke, alba ba, postu bat irabazteko. Eta gero ja, puntuak eta aldetik askoz puntu gehiagorekin sailkapen, 38 puntu ditu Santandergo Independiente Rugby Klubek. Eta 2 puntu gehiago, gaur hemen Hernanik kontrario duen Sanboiana taldeak. 7. postuan da Sanboiana, lehen esan dugun bezala, 40 puntu dituela. Eta aurretik, lehen postuan, Keso de Pinares, 76 puntu, Silver Storm, 72. Eta ikus ezagun, Hernaniko zein jokalari
laizter ikusiko dugu. 3. postuan Alcobendas Madrildarra da, 58, 4. zorionez Anpordizia 47, 4ko playoffetan sartzeko aukerarekin, Burgos 44 eta Barça 42. Ez dakit ongi esan dudan, 4 playoffetan txapela lortzeko azken fasean 6 talde sailkatuko direla. Eta hola dago kontua sailkapenari dagokionez. Aurrera pauso handi eman dezake gaur. Izan ere, 17. jardunaldiko norgehiagokan Labilari dagokionez, gaur etxean jokatuko du Gernikaren kontra jokatzen ariko da. Gernikaren kontra, beraz, pentsatzen dugu zerbait lor dezakela Labilak, eta ondoren Hernani garaipena lortzen badu, elkarren ondoan jarraituko dute. Baina gutxienez, Cisnerosek Alcobendas hartuko du etxean, edo Alcobendasen kontrari da ariko litzatek jokatzen, baina kontua da, bi talde hauek, Cisnerosek eta Alcobendasek, dagoeneko jokatua dutela partidan norgehiagoka. Cisnerosek irabaziz, Cisnerosek etxean galdu egin zen 35-37 Alcobendasen kontra. Eta ondorioz, esan dezakegu, partida jokatu ondoren, Cisnerosek eta Alcobendasek, Cisnerosek 27 punturekin jarraituko duela, baldin eta ez bazuen lortu erasoko puntu hori. Segurazki bai, Cisnerosek 3-4 saigo egin zituen, eta erasoko puntua lortu zuen, baina hala eta guztiz ere, Hernaniren gandik, edo Hernani taldetik, puntu batera dago sailkapenean. Alegia, Hernanik 26 eta Cisnerosek 27, biek gaur Hernani jokatuko duen norgehiagoren biak 16 partidarekin, eta Hernani dagoeneko markagailuan berdintzea lortu du, Cisneros harrapatzea lortu du, 4 ensego egin dituelako Hernanik, erasoko puntu gehigarria, ondorioz 27 punturekin dago jada Hernani, eta garaipena ere ez du oso urruti izango. Jarrai dezagun jokuarekin, Iñaki Otxetorrenak alboko sakea zelai erditik 10 metrora, baina Sanboianak errekuperatu du baloia, bikain sartu da metro batzuk eginez aztalkaria, Sanboianoko aztalkaria, Buira, orain aurrelarien arteko borroka, tinko ikusi dugu jokoan Diego Levin, orain eskuinera zabaldu dute Sanboianakoek, arriskoa sor dezakete eskuine galetik, Igor Etxeberria saiatu da defentsa egiten, baina eskuine galetik Sanboianaren lehen ensegua. Azkar jokatu dute eskuinera eta eskura Kataluniarrek, eta ondorioz partidako lehen ensegua. Hau izan daiteke, Kataluniarrek balia dezaketen aukera Hernanik jokalari bat gutxiagorekin jardungo baitu geratzen diren lehen zatiko minutu eta bigarren zatiko minutu guztietan. Lehen zati amaitzear da eta ensegua Slaterrek egin du. Hortaz, 20 eta 8 momentuz Slaterren ensegu horri esker. Eta esan bezala markagailuak gutxienez, 40. minutua adierazten du. Berez, arauzko denboratik ja 3 minutu igaro dira, pasa dira, baina etenaldi desente izan ditu lehen zati honek, eta horri esker, pikin bat luzatu da lehen zatia, eta orain saiatuko da ensegua gauzatzen, argitaratzen, baina oso urruti dauka, hain zuzen ere, Urunbei baitik, alboko marran, eta ez du lortu, ondorioz, 20 eta 8 lehen zatian, baina kontuan hartu behar dugu, Hernanik dagoeneko 4 ensego egin dituela, eta gehigarrizko puntu hori ziurtatuta daukala.
ea pixka bat sendotzen duen Hernanik bere sailkapena, eta datorren larun batean, kontuan hartuta, Gernikaren kontrako derbia daukala, eta zoritxarrez Gernika azken postuan dela baliatuta Urbietan, Hernaniren aldeko markagailua gertatzen den, baina derbietan hoi legez edozer gauzak era daiteke. Alboko sakea izango da, baloia jaso du Slaterrek, baina ezin ekidin edo saiestu alboko sakea. Orain lehen zatia amaitu da, esan dezagun Hernaniren alde joan dela jokoa iaia erabat. Gainera, hasieratik erakutsi duela indarra, izan ere, 3. minutuan Igor Genuak egin du lehen segua, ezkerre galdetik. 12. minutuan, berehala Xabi Garmendia gero txartelgorria jaso duen jokalariak eta Xaboren seguarekin. Xago barkatu kanpora bota dute 10 minutuz, eta gero 18. minutuan, Oskar Astarloak 10 eta utzikoa markagailuratu du, 2. segua eginda. 26. minutuan, Jon Otxotorenak berriro ezkerrean aurrelarien jokaldia baliatuta, 15 eta utz, eta hor etorri da, erreakzio txiki bat, Kataluniaren aldetik, zigor kolpea gauzatu duelako, agetaratu duelako Masonek, 15 eta 3, baina, handik 3 minutura, ensegua egin dut Hernaniarrek, 4. 20 eta 3, 34. minutuan, Joaquin Delga epaileak 10 minutuz kabeleratu duela baliatuta, eta azkenik, 40. minutuan, Slaterrek egin du Kataluniarren lehen ensegua eta ondorioz 28. Beraz, markagailua horrela dagoelarik, Hernanik puntu gehigarria erasokoa lortu duelarik, eta bi taldeak atseden hartzen ari dela baliatuta, gure partetik minutu batzuk barru arte. Gero arte. Kitxo.
Zuekin gara berriro Landare errugbi zelaitik, dagoeneko bi taldeak berriro zelairatu dira, epailea falta da, eta gauza pare bat, hasteko Gernika aipatuko dugu, Gernika datorren asteburuan Hernaniren kontrako ekipa izango delako, momentuz, oraindik ez da bukatu, Labilaren kontra 17-9 galtzen ari dela, eta lehen esan ez badugu ere, Cisnerosek atzo etxean galdu arren, gehigarrizko 2 puntu eskuratu zituela, alegia ensego egiteagatikoak, hori lehen esan dizuegu, eta bestea, jakina, 2 puntu gatik soilik galdu zuelako, beste puntua, beraz 2 puntu lortu zituen, baina horrek ez digu gauza hondirik adierazten izan ere, momentuz Hernanik lortzen badu markagailu hori eustea, hain zuzen ere 28ko markagailu hori eustea lortzen badu, aurreratu egingo zaio Cisnerosi, eta 9. postuan jarriko litzateke, baina bigarren zati osoa geratzen da, eta oraintxe ekin dio bigarren zatiari, Sanboianak, Kardiko zelaiko jaurtiketarekin, eta 10 metroko zelaitik pasa ez denez, Hernani aukeratuko du, Beñat Iradi kapitainak, Uztartze bildua zelai erdia. Beraz, nik ez dakit zenbat gradu egingo dituen hemen Landareko zontan, zulotxo hontan, baina zurezki 20 gradu izango ditugu, banan. 22, 23, ez daukagu termometrori, ea interneten lortzen dugun, eskoa jarriko dugu, eta hortxe. Aizea orain kontra du Sanboianak. Sanboianak kontra ditu aizea, eta kontra du eguzkia. Ea baliatzen duen Hernanirik. Zigor kolpea, Hernaniren kontra, naiz eta Matin Collado sartu baloia. Segurazki, alde batea miratu arazena izateagatik, keinuak, hala adierazten du bizat, epailaren keinuak. Bigarren zati honetan, Sanboianak gutxienez aldaketa bat egin du, hain zuzen ere, 24. zenbakia Sergi Koma zelairatu da, 1-9. Eta Sanboianaren aldeko alboko sakia izango da, Buirak jarriko du jokuan, Alex Buira aztalkario jokatzaileak, bikain jaso du Frismont Harrison Jamesek, eta ezkerrera zabaldu dute, baloia Sanboianarrek, bigarren zati horrenen hastapenean. Argi dago, Sanboiana saiatuko dela behin eta berriro zulo egiten Hernaniren defentsan, ez dela zail daukate gaur irabaztea. Baina ez dezagun ahaztu, eta gogoratzen dizuegu berriro, Hernani, bigarren zati osoan, 14 jokalariekin hariko dela, izan ere Xabi Garmendiare bigarren txartel hori atera dio Castro epaileak eta ondorio txartel gorria. Sanboiana erasoan, Hernaniren hagen aurrean, 20 metroko lerroaren parean, baina baloia eroriaren, azkenean, Castro epaileak zigor kolpea dirazi du, bere keinuengatik, plakaje ez, edo askatzegatik, lurrean zegoela baloia, heltzeagatik erasotzaileari, kasu honetan Sanboianeko jokalaria heltzeagatik, eta ez askatzeagatik, beraz, azken aldian oso ohikoa den zigor kolpea. Sanboiana, Hernaniren segulerrotik 10 metrora, alboko sakea jarriko du jokoan, pesatzen du Alex Buirak, eta aukera ona dauka. Sanboianak bere partidako bigarren so egiteko. Ongi harrapatzeko asmoa zuen Fitzmontsek, baina epaileak adierazi du. Berriro errepikatu behar dela eskasa edo alboko sakea. Ea hasiera batean ez dute ongi jaso, baina gero bai, Kataluniarrek eta ensegua egiteko aukera aparta daukate, aurrelarikin jokatuz, hasiera batean bintzat, kolokatzen ari dira bigarren erasoaldirako, eta han sartu da Slater egalekoa ere, defensa zorrotza inberko Hernaniarrik,
Ia llegatu zen Enseguleruraino, Kataluniarra, eta orain jokoa zabalduko dute, Garziak eskuinera zabaldu, eta Ensegua egiteko aukera partza zuen Masone, baina ez, baloia lurrera erori zaie, Kataluniarrei. Hala ere, zigor kolpea dirazidu Hernaniren kontra, jokoz kanpokoa, ulertu diogu, Castro epailari, eta ez dakigu, agetera jaurtiko duen, oso erresa dauka, aurrez aurre daukalako, jokoz kanpoko hori egin ondoren, eta uztartzea erabaki du Sanboianak, uztartze bildua, pentsatuz indarrarekin lor dezaketela Ensegu egitea, izan ere, Ensegulerrotik, 8 metrora daude Kataluniarrak, eta bigarren Ensegu egiteko aukera oso ona dauka. Uztartzeak elkartuta, tuneltxo hori eginda, eta Garzia sartu du baloia, saiatuko dira Sanboianarrak nola ala kosta, eta zigor kolpea berriro Hernaniren kontra, uztartze horretan, biratzeagatik, nahita, pentsatzen dugu. Eta berriro, eta hori lortu nahiko dute, Kataluniarrek alegia bizpahiru zigor kolpea eragin, eta horrekin zigor Ensegua lortzea. Hori uste dugu, horreta saiatuko dira, edo Ensegua egiten, zuzen hirugarren lerrokoarekin, baloi atera, eta zuzenean Ensegua egitea. Ea ba, arrisku bizian da Hernani bigarren Ensegua jasotzeko. Kapitainak Garziak sartu du baloia, hirugarren lerroko hanketan dago baloia, tinko eutxi eta baita eskura jokatu ere, Oier Garmendiak plakaje hasiera batean, baina indartsu sartu ditu Kataluniarrak, uztartze ireki eraginda, eskuinera jokatuko dute, jarraitzen dute baloiarekin, indarrez, Urdinek, Sanboianakoek alegia, eta behin da berriro zuloa egin nahian, zunpaketaren bidez, ezkera zabaldu, bi bateko egiteko aukera dukate, eta han oso ondo plakatu dute Slater, hasiera batean bederen, eta orain baloia han jabe dira, Kataluniarrak orain di, baina ezkerre galean, Urumea Herrikaren pare-parean, eta eskurari dira jokatzen aurrelariekin, zulo egiteko asmo tinkoarekin Kataluniarrak, zunpatu, zuloa bilatu arte, eta orain Tuli jaso du, eskuinera zabaldu, bakarrik dago, bakarrik Nil Barok egin du Ensegua, zuloa, gainera jokalari bat min hartuta zegoen Hernaniarren hiru ordenetako lerroan, Oier Garmendia okerrezkoa gaude, eta lehendik jokaldi aparte egin zezaketenaz gain, jokalari bat gutxiago horekin, harri dira, hurbiltze pixkanaka Kataluniarrak, eta 33 bigarren zatiko 7. minutuan, arriskutsua izan daiteke hurbiltze hau. Nil Barok egindako Enseguagatik alegia. Bigarrena, Katalunian alde, eta 15 Mason zenbakituna saiatuko da orain Ensegua transformaketa lortzen. Nahiko erresa dauka, egia esateko. Transformaketa lortzeko. Eta bai, 20-15 hurbildu da Sanboiana. 8. minutuan. Osatu dira. Aizea pikin bat baretu da, baina hala ere aprobetxa dezake Hernani, balia dezake aukera hori. Ahalik eta gehien urruntzen baloia ostikoz Sanboianaren zelaira. Ez da haize bortitza, baina bai aldekoa, eta gaine eguzki ere bai, nik uste dut Hernani saiatuko dela goitikako baloi gehiago jartzen, beti ere buruarekin eginda aukera daukalako.
Ea ba, Igor Genua baloia ostikatu nahian, zela erditik, urrundu bai baino ongi hartuko dute kataluniarrek, eta orain joko zabaltzaia Bentleyk baloia erabili du eskuan, ikuste dute kataluniarren asmo osoa dela eskura jokatzea, kontuen hartuta bat gehiago direla, jakina. Edo gutxinez baloian jabetu eta zuluak egin behin eta berriro. Orain Tulik hartu du baloia, Zelanda berriko jokalariak, balori eutsi dio, 10 metro irabazi ditu, eskuinera zabaldu, armaia aldera, azkar jokatuz eskura, ostikadatxoa, Jon Otsotorena jaso du, baloiari eutsi, bestaldetik sartu da Sanboianakoa, baina legez esan dugu ez baina, baloia lapurtu eta baita erranik ere, baloia Oskar Astarloak eutsi dio, eskuen artean, uzartze irekia, Matinkoia baloiarekin, eta entzungo duzuen bezala, zalea aserre, jokoz kanpo sartu baita, okerrezpa gaude Mason eta zeuko Hernaniren alde, alboko sakera, eskasera botako dute Hernaniarrek, zigor kolpe hau. Jendeak antijogo eskatzen du, legez kontrako jokoa, tarjeta ere bai ateratzeko, baina ez. Igor Genua baloia, Aizearen laguntzaz, 22 metroko lerroraino, ea horre eusten dion Hernanik jokoari, eta baita markagailuari ere, garrantzitsu izango litzatekelako, nahiz eta dagoeneko, puntu bateko, gehigarrizko puntua lortu duen Hernanik lauren seigo egiteagatikoa. Itek Etxotorrena alboko sakea, 22 metro lerrotik hurbil, betire Sanboianaren zelaian, luze, Kepa Mijangosek jaso du baloia, Uztartzelaxo Hernaniarrek, venga, metroak irabazi behar ditu, bultzaka, naiz eta jokalari bat gutxiago izan, Txabo Garmendia kanporatu izan delako, bultzaka, Matinkoiadeko eskuinera Igor Genua, Igor Etxeberria sartu da, baina Keinua egin da, Anartzelosegi sartu da baloia jabe egiteko, Igor Etxeberria berriro, Matinkoiado keinua egin da, kontrario gainean zuelako, eta eskuin aldera zabaldu dute jokoa Gipuzkoarrek, eta baita eskura jokatzen saiatu dira orain, Urumea Ibaiaren aldetik, orain berriz barrura, ezkerraldera, Levinek jaso du hasiera baten baloia, eutsi ere bai, Matinkoiado, pase bizpairu, pase azkarrak eginez, horre ari dira, baina metro asko irabazi ezinik, Matinkoiado berrio, Igor Etxeberria, eskuin aldean, eskuinik alboko lerroan, 22 metro, ensago lerrotik dozena bat metrora diardu Hernanik, baloiaren jabe, eta orain ezkerrera zabaldu Matinkoiado, Igor Genua, ostikadatxoa, eta bai, ensego egingo du, eta ensegoa, bosgarren ensegua. 12. minutuan, 25 eta 15, ensegua, Anartz Elosegi. Oso, pista handikoa izan da, Igor Genuaren ostikadatxoa. Jakina, eskarmentu handia dauka arlo horretan, ostikadatxoetan Igor Genua, badatik eus jarritan, gehienetan, eta gaur ere bai. Hernaniren 5. ensegua. Igor Genuaren ostikadatxoa aipagarria, zorrotza eta unekoa, Anartzek kontrario bat bakarrik zeukalako aurrean, eta ederreki gainitu dugu bere korrikaldiarekin, eta ensegua Igor Genua ostikadatxo polilla, eta ondorioz Anartz Elosegia bazitien, Igor Genua ostikadatxo emango zuela, eta bikaine baliatu du ezker egalean. Ondorioz, 25 eta 15 markagailuan, Anartz Elosegi jartiko du gainera. Orain bai! 27 eta 15, bigarren zatiko 13. minutuan. Hasieran arazotxo batzu izan ditu Anartzek Aizearekin, lehen zatian, baina bigarren zatian naiz eta orain Aizea maretu den erabat, ongi baliatu du, berak
trebetasuna baitauka. Aldaketa bat egingo du Sanboianak, hain zuzen ere Amirani Txitsua Georgiarrak zelaia utzi du, besteak beste, eta bi jokalari sartu dira. 17 zenbakia duena Marti Vicente, eta 21 zenbakiarekin Albert Milan. Baloia Hernanirentzat izan da, erdiko sakein honen, Igor Genoa berriro ostikoa, defentsa kostika da luzea, baina orain Tuli, Zelanda berritarra baloia jaso, ezkerrera zabaldu. Sanboiana ez dauka beste aukerari, jokatzea izan ezik. Albert Milanek baloia zabaldu ezkerrera, erreka aldera, markagailuaren parean dira, zelai erdian. Baina ezkerra alboan, zigor kolpe Hernanirentzat. Hernanirentzat zigor kolpea. Biziki protestatu dute gainera Hernaniko ordezko jokalariek. Ikusi dugun bezala. Orain alboko sakera, Sanboianak, eta hortxe, zelai erdiko 10 metroraino haizea bai, orain arrotu da berriro, eta era bat gainera, Sanboianaren kontra da haizea, beraz Hernanik bikain baliatuko du, balia dezake, baloia defensatik urruntzeko eta bidaltzeko urrun. Hala ere, eskasa Fritz Simonsek irabazi du, Bentleyk baloia zabaldu eskuinera, Uztartze irekia, Uztartze erdia Gartziak eskuinera zabaldu, orain bikai jaso du Josepe Mirok, Uztartze irekia egin eta eskura jokatzeko zabaltzaileak Bentley hasiera batean, orain eskuinera Masonek baloia darama eskuen artean, laguntza jaso du, Marti Vicentek egin duen laguntza, eta berriz joko zabaltzailea zulo aurkitu du Bentley jokalariak, eta azkenean ensegua, Sanboianaren ensegua, ai, azkar txamar egin dute, hain zuzen ere, 15. minutuan, 16. minutuan egin dute Sanboianakoek, beren 3. ensegua. Bentley, oker ezpagau. Eta lehen esan ezpadugu ere, lehen zatian, Hernaniren 4. ensegua, azkenekoa, lehen zatiko azkenekoa, Iñaki Otxotorrenak egin du, aurrekoa Jon Otxotorrenak eta bigarren anaiak Iñaki Otxotorrenak egin du ensegua. Orain, aproposa dauka, aurrez aurre, 10 metrora dauka jaurtiketa egiteko aukera Masonek eta baita lortu ere. Beraz, 27 eta 22 platformak eta Masonek. Lan nekeza izango du Hernanik gaur garaipena lortzeko. Batez ere, jokalari bat gutxi horrekin ari delako. 27 eta 22 markagailuan, eta oraindik denbora 25 minutu oraindik bigarren zatia amaitzeko. Defentsa zorrotzein beharko dute Hernaniarrek, markagailu hori eusteko. Gaitz Otaino ere zelairatu da Hernaniren aldetik. Gaitz Otaino beraz, zelaian dugu. Orain Igor Genoa jarriko du, ahalik eta urrunen, eta orain, ezkurra bat dirudi ere, haizea kontra dauka Hernanik. Aldatu egin da haizea, guk banderatxoengatik antzematen dugu. Eneko Noriega zelairatu da, hain zuzen ere, Hernaniko lehen lerroa osatzeko. Igor Genoa baloia goitikakoa, eta berak erantzun dugu berriro. Ez dakigo aldakor da bila haizea, Oier Garmendia jagatuko da, baina ez, Tuli Zelanda berriko jaso du, eta baita sistera moduan pase eginda ere. Bentley segu gileak orain baloia erabiliz, eta defentsa aparta egin du Makin Collado, baita baloia lapurtzeko maiz, baloia deskontrolatu eginda. Rosso, Rosso jaso du, hasiera batean. Hernanik ez dauka beste aukerarik, defentsa zorrotza egin, goiti gainera. Eskuine galera zabaldu dute Sanboianakoek. Marti Vicentek alboko marraren alboan utzi du baloia lurrean, baina Jon Otxotorrena plakaje zorrotza egin du, orain Tuli Zelanda berriko baloiaren jabeko gor indartzu. Uztartza irekia, alboko marraren ondoan,
Sanboiaren zelaian beti ere. Egin bezo, eta berriro defentsa zorrotza rock show egin diotena, baina baloiaren jabe jarraitzen du Sanboiana. Hain zuzen ere, Bentley ezkerraldera ireki du, Oier Garmendik ez du jasotzerik izan hasiera batean, baloi hori, goitikako baloia. Eta orain Igor Genua berriro gora, naiz izan oso alde. Eta orain, gure ustez, aurrera pase izan da, Bentleyk egin duena, baina ez du adierazi, ez marrazainak ez epaileak, ondorioz aurrera jarraitzen du. Baloia tinko jaso du Pablo Romeira. Orain, 21 zenbakia lehen aipatu du Albert Millanari da uzartze eta arriskua, Sanboianak arriskua eskola jokatuz, dagoeneko Hernaniren zelaian dira, Segule errotik 30 metrora, baina aurrera pasa izan da. Eta ondorioz, zorionez, Hernanirentzat, uzartze bindua beraientzat. Zigor kolpea adierazi du, nonbait albotik sartu da jokalaria, Sanboianako uzartze ireki horretan, albotik sartu da, eta ondorioz zigor kolpea, primeran, bikain, ederki etorriko zaion Hernaniri atxegutxo hartzeko. Izan ere, atzera joatea defensa egitera, nekagarria da. Eta gainera, baliatu gara ikusten minutu batzuk, pixka bat lapurtzeko ere. 27 eta 22, bigarren zatiko, 20. minutuan Hernani aurretik, eta dagoeneko, lehen aipatu dugun bezala, 4-6 egiteatik, poste egin ditu dagoeneko Hernanik, baina 4 egiteagatik, erasoko puntua. Enseguak egiteagatik, lau baino gehiago egiteagatik. Eta hola ari da. Aldaketa bat Hernaniren aldetik, Kepa Mijango zelaia. Eta Mikel Lima sartu da. Ohiko izan genezake, ohiko aldaketa, bi gazte hauek. Pixkanak ari direlako neurri hartzen maila honi. Orain dela ez asko, 18 azpiko taldean ari ziren, eta biak, hirugarren lerrokoa direnez, pixkanaka, bakoitza bere minutuak, eskarmentua hartzeko. Eskura Hernani, Igor Genuak luze alboko, baina zuzenen atera da, ondorioz, baloia jaurti duen lekutik, baloia jaurti duen lekuan, izango da, alboko sakea, alegia, Hernaniren zelaian, erditik 10 metrora. Eta armaila aldeko aldetik. Esan dizugu beraz, Mikel Limazek, Kepa Mijango zeleko hartu duela, aldaketa ohikoa, gehienetan, Eneko Noriega eta Ugaitz Otaino ere zelea hartu dira, eta baita Iraitz Garmendia ere. Iraitz Garmendia da orain uzartzen dira, eta Matin Collado erdia. Bikai jaso dute, baina epaileak alde batera bota dutela baloia, Sanboianakoek eta Hernaniren alde. Hortaz, uzartze erdia izango da Iraitz Garmendia, eta Matin Collado erdia. Igor Genua jarraitu du joko zabaltzaile, Matin Collado lehen erdia, eta Simon Fernstein bigarren erdia. Atzean, Anar Zelosigi, eta orain Beña Garmendiak ez du zelaia, eta beste jokalari izutsu bat, Gorka Imaz zelairatu du. Jon Otxotorenak, bikain hartu du alboko sake horretako baloia, zelai erdian. Hernani baloiaren jabe, Charlie Terdixene baloia jaso, eta orain Iraitz Garmendiak Igor Genuari. Igor Genuak gora, zango postika da, gorantz, baina izea pixka bat atzera ekarri du, berriro baloia, Anartzelosi jaso du, orain lurretik zikoan baloia, Igor Genuak, zangoz, baina han ezkerregalean jaso du Bentleyk, eta zigor kolpea adierazi du Castro epaileak Hernaniren kontra. Doazela horrela minutu pixkanak aurrera, 5 puntuko aldea soili dauk Hernani momentu hontan, eta orain
alboko sakea eragin nahi du Albert Milanek, da baita lortu ere. Hernaniren zelaira sartu du, bidali du baloi hori. Milanek alboko sakea izango da. 22 eta 10 metroko lerroen artea. Beti ere, Urumea zelaiaren aldean. Saiatuko da segurazki hasiera baten ditzat Sanboiana aurrelarekin jokatzen, zuloa egin ahal izateko eta gero zabaldu. Ea bat defentsak erantzuten duen. Ea baita jaso ere bikain luze Lafraia. Eta orain esan dugun bezala, Uzartzelatxoa osatu. Eta metroak egiteko ahal egina, Sanboi, defentsa Hernani, baloia 5 daukate Uzartzelatxoan. Arriskua sor dezakete eta gainera hurbiltzen ari dira ensego lerrura. 15 metrora dira Sanboianako eskuinera zabaldu. Joko zabaltzaile Bargura berriro, Benlei Bargura berriro. Eta han aurrarien laguntzarekin, Paulo Ragaz ikusi dugu. Momentuz behintzat Hernani defentsa ongi egiten ari da, baina baloia Sanboianaren alde. Bargura sartu du joko zabaltzaile Benlei. Eta orain ezkerrera eskura, defensa aparte inberko dute, bestela jai dauka Hernanik, eta ensaioa Tulik eskuini ezkerrera zabaldu, eta ensegua Slaterrek okerrez gaude, Kataluniarren ensegua, eta berdinketa, gauzak okertzen ari zaizkio Hernani, izan ere 25. minutuan, bigarren zati 25. minutuan, Kataluniarrek ensegua egin dute. Hain zuzen ere, laugarren ensego egin dute Sanboianakoek, hortaz, erasoko puntu gehigarria lortua dute Sanboianakoek, eta kontuan hartu eta 7. postuan zirela partida hasierotik 40 punturekin, orain dagoeneko 41 puntu badute, eta gainera berdinketagatik ere, dagozkion puntuak momentuz. Ea ez den okerrago suertatzen Hernani entzat. Eta jaurtiketa ere, urrun baldin bada eta albo batean, saiakera egingo du Masonek. Urrumea aldetik duelako jaurtiketa, alboko marraren parean, ez da erresa. Eta ez du, beraz, berdinketa, 27 bi taldeak. 27 bi taldeak, eta oraindik desente geratzen da. Gogoratuko dugu Sanboiana jokalari bat gehiagorekin ari dela jokatzen. Lehen zatiko 12. minutuan, pentsa bigarren txartela atera diotelako Xabi Garmendiari, Xabori, eta ondorioz gorria. Lehen zatiko 12. minututik, jokalari bat gutxiagorekin dihardu Hernani. Bai, hemen aipatu dugu 12. minutuan lehen txartela atera diote Xabori, Garmenderi, hori 12. minutuan, eta gero gorri atera diote, eta zelaia utzi behar izan du Garmendia, Xabo Garmendia. Baina lehen txartela oso goiz atera diote 12. minutuan. Hortaz, nahiko lan izango du talde Gipuzkoarra, markagailu hori ez eusteko. Sikiera kontuan hartutan, norari jokatzen ze baldintzatan, sikiera berdinketa ere, tira, gaitzak di, baina helburu nagusia irabaztea da. Iraitz Garmendia, baloia eskuetan duela, bi Uztartzen arteko pasabidean txartu du baloia, baina Sanboiana tinko hori daitatzea, ere Jon Otxoterenak zigor kolpea, biratzeagatik, Uztartze horri biratzeagatik. Jendea ez dago ados, zalea, askotan ez dakigu biratzea hori zergatik den, apropos egin den,
edo kontrarioak eraginda, baina kontua da zigor kolpea adierazi duela Castro epailean. Eta orain jakina, alboko sakera, Hernaniren zelaian, alboko sakera aterako du Sanboianak, momentuz lasei xamarra aritzeko moduan, orain minutu asko geratzen direlako, eta Sanboianak garaipena du helburu. Oraintxe hemen gure lankidek eta lagunek adierazten digute, Gernikak berdindu egin duela partidua. Oso ondo, ez da bukatu, baina berdinketa lortu du Gernikak, hogeinako markagailua, 20 eta 20 dira, ari da berdintzen Gernika. Beraz, hori ere, albiste hona da. Bien bitartean hemen landaren, Sanboianak, ensego egiteko arriskua, Sanboiana, ensego egiteko arriskua nozen ere, gaina zigor kolpe aldea daukate, markatu daia Castro epaileak, aurrelaria 5 ari dira, ez dute amore ematen. Eta gauza horrela, ensegoa. Ensegoa egin du, Sanboianak ensegoa egin du, eta aurretik jarriko dira, 27 eta 32. Hain zuzen ere, bigarren zatiko ordu erdia betetzear dela edo bete dela. Bai, oraindik 10 minutu geratzen dira, baina bistan da aurrean jokalari bat gutxiagorekin aritzeak bigarren zati osoa, horrek bere eragina dauka, eta ondorioz markagailuan 27 eta 12 Sanboiana aurretik. Lehen zatian 28 aurreratu da Hernani, baina pixkanaka, eta haizearen baretu dela baliatuta, kontra izan zezakelako bigarren zati honetan Sanboianak, baina ez. Aukera aparta dauka Masonek jaurtitzeko eta baita gauzatu ere. Baita gauzatu ere, beraz, 27 eta 34. Aitzinetik Sanboiana. Joanekoan ere, nagusitu egin ziren Kataluniarra, 27 eta 34. Baina, soilik iruen zego eginda. Ja, dagoeneko, marka hori gainditu dute. Igor Genuak atera du, motzean, ostikoz. Naiz eta 10 metroko lerroaz gainditu, egin duen jaurtiketa egin duen moduan, baliogarria da. Eta gainera, uztartze bildua eragin dute Hernaniarrek aldeko. Ea, 10 minutu hauetan, gai garen ensegu bat egiteko eta gutxienez defentsako puntu bat lortzeko. Iraiz Garmendi jarriko du baloia, bi uztartzen pasabide horretan, beti ere segurazki bentaja txiki bat, abantaila txiki bat emango dio sartzean Hernaniri. Ea zen nolako eraso antolatzen duten, hemen ezkerrean prest dira Igor Genua eta Ternstein, eta baita Igor Etxeberria ere galean, baina tinkoari dira bultzaka, baina orain altxatzeagatik Sanboianaren kontra. Zigor kolpea altxatzeagatik, jakina indarra handi hori egin nahian, altxatu egiten dute uztartzea, eta ondorio zigor kolpea. Igor Genua gurrun, alboko sakera, Sanboianaren zelairik, Sanboianaren zelaiaren 22 metroko esparru horren erdian, alegia, intzego lerrotik, 10 bat metrora. Ea baliatzen duen taldeak hori lortzeko. Zaleak ere jakitun dira partida galtzeko arriskoan dagoela, eta aupadak, bultzada, animo guztiak asoko ditu talde gipuzkoarra. Hasiera batean galdu egin dute Hernaniarrek eskasa, baina ugaitz
Otaino erne zegoen eta baita jasore, orain Iraitz Garmendia baloiara jabetu nahian, baloia aurrelariek eutxi, Uztartze ireki eragin, metro batzuk alba da irabazi, eta baloia aitzinera aurrera erori zaiela Hernaniarrera adierazten du Castro epaileak ondorioz, Uztartze erdia bai, baina Sanboianaren alde, pena, nahiko leku egokian zelako Hernani eraso antolatzeko. Ea pixka bat, zaila da, jokalari bat gutxiagorekin zarela aitzin multzoan, Sanboiana talde indartsuari bultza egitea ez da hain erresa, baina aukera hori bakarri dauka, saiatzea bultzatzen eta metroa lortzen. Ea Milan saiatuko da baloi hori pasabidera sartzen, beti ere bentajatxo bat txiki bat, eta Sanboianarentzat baloia. Pixkanaka metro pare bat hiru egin dituzte, eta orain Tuli Zelanda Berrikoa baloiaren jabe, Igor Etxeberria plakaje ederra egin dio, eta gainera aurrera egin dio fasea Tulik, Marti Vicenteri, ondorioz Uztartzea Hernaniren alde, 22 metroko lerroan beti ere, Sanboianaren aldean. Partida amaitzeko, 5-6 minutu geratzen dira, ea hauxe baliatzen duten Hernaniarrek enseu egiteko eta hurbiltzeko markagailuan. Gogora dezagun, 27 eta 34 ari dela irabazten. Sanboiana haizea gainera orain kontra dute Hernaniarrek. Makin Kolledo saiatu da Igor Etxeberriarekin jokaldia egite, baina aurrera joan zaie baloia eta aurrera pasea Sanboianaren alde Uztartzea. Haizea esan bezala, batzutan alde bat jotzen du, beste batzutan aldakor da, komeni zitzaien Hernani bigarren zati osoan izatea. Haizea baina hori ere kontra jarri zaie Hernaniarrei. Bost minutu partida amaitzeko, arriskuan da Hernani partida galtzeko. Datorren asteburuan esan dugu Gernikaren kontra jokatuko la derbia Urbietan, han Gernikan. Eta saiakera oso hain beharko du Hernanik, ez gehiago jisteko sailkapenean eta arriskuan ez jartzeko, azken postuan ez sartzeko legia. Baditu oraindik puntu batzuetako aldea Gernikarekiko, baina orain Sanboiana baloiaren jabi eta hegalera alboko sakia izango da Hernaniren 10 metroko lerroan. Anartzelosegi saiatu da baloia harrapatzen, baina orain berriz haizea kontra dauka Hernani, hau marka. Eguzkia present, beroa, eta gainera eguzkia kontra Hernani. Bizkaia aurreratu egin da, hemen esaten digute 20 eta 27 hain zuzen ere Lander Gomez egin duen saioarekin, aurretik da, beraz 20 eta 7 aurretik jarri da Hernani kanpoan. Hain zuzen ere, Labilaren etxean, Labila galtzea ere ez da txarra, izan ere Labila 24 punturekin da, eta Hernanik aurretik jarraituko luke, momentu 3 puntuko aldearekin. Plakaje arriskutsu samarra ikusi dugu hemen, Sanboianak egin duena, baina epailari etzai hori ditu. Eta horren galdu lapurtu egin du Jon Otxoterrena baloia, lapurtu egin die Kataluniarrei, zelai erdian dihardute. Igor Etxeberriak, Igor Genuari, Makin Kolleak ez du lortu baloia jasotzea. Ternistiene baloia jaso du eta Forte Tinko plakatu dute. Berriro Iraitz Garmendia baloiarekin eskuinaldea Ugaitz Otaino.
Ugaitzotaino Iraitz Garmendiari eta baloiarekin aurrera doaz, Hernaniarrak, Sanboinaren zelaian, Ensego lerrotik 30 metrora, Urume aldetik, bultza egiteko adierazten die epaileak, baina epaileak zaleak, baina epaileak zigor kolpea adierazi du. Hernaniaren alde, zelai erditik, Sanboinaren zelaian, zelai erditik 15 metrora. Retenitzagatik edo eusteagatik, hori, esan dizuegu, berreskuratuz Gernika irabazten ari dela Labilaren kontra, 20-27. Ondorioz, Hernanik momentuz lortuko den puntuarekin, 27, 3 puntuko aldakenduko lioko Labilari, eta Gernikak azkeneko postuan jarraituko luke, baina beti ere, gutxienez, 19 punturekin. Hori, Hernaniri ez dakite komeni zaion, Gernikak irabaztea, datorren derbian indarrez hariko direlako Gernikarrak, baina hori ikusteke dago. Orain Tuli Zelanda Berrikoak sarrera tinkoa egin du, metro asko irabazita, eskuinera zabaldu, Mason baloiarekin, ongi eutsi dio, uztartze irekia, bai, Masoni ariazi dio, baloia gorde egin duela, lurrean zela plakatuta, hori adierazi dio, retenitioa esaten dena, eta zorionez, zigor kolpea Hernaniren alde, partida amaitzeko pare bat minutu falta direla, alboko sakera bidaliko du Igor Genuak, eta hortik berriro hasi jokaldia. Ensego lerrotik 2 metrora bidali du alboko sakera, Igor Genuak Armailaren aldetik. Kontua da orain, alboko sakea irabazi, baloia gorde, metro batzuk irabazi, hori dena egin beharra dauka Hernanik, ensaguarekin eta transformaketarekin partida berdintzeko. Ugaitzotaino baloiarekin, 5 jokalarina hilaratzean, Oskar Astarloak bikain jaso du, posta harren, eta orain bultzaka, Uztartzela xoan bultzaka, Imazek ongi eraman du baloia eskuen artean, Uztartzela xoa bultzaka, eta baloia lurrera erori da, zigor kolpea Hernaniren alde, alboti sartzeagatik Kataluniako jokalaria. Zigor kolpea dute Hernaniarrek, segurazki alboko sakera bidaliko du Igor Genuak, eta han 5 metrora saiatu eskasa irabazi eta ensaioa egiten. Ea Igor Genuak ongi asmatzen duen, ezker aldetik, Armailalen aldetik, alboko sakea bideratzen, eta 5 metrora izango da eskasa, alboko sakea, azken aukera Hernanirentzat. Ea zenolako eskasa jokaldi antolatzen duten Hernaniarrek, esan bezala, Sanboianaren Ensego lerrotik 5 metrora. Ugaitzotaino baloiarekin, 5eko 4 jokalari hilaratzean. Mikel Imazek jaso du baloia eskasaren erdian. Eta orain, Uztartzela xoaren bitartez, metroak irabazi nahian Hernani. Uztartze irekia, baina aurrelarekin jokatuko dute zulo egiteko. Eta haze borroka bi aurrelarioen artean. Eta ikus dezagun, epailare tiko dago, Igor Genua laguntza, eta berriro zigor kolpea, eta txartel horia, eta jendeak esaten du orain, orain etero dut, eta gainera, txartel horia, Paolo Lagatziri, beraz, aurrelari bat gutxiago dutela aritu dira Hernaniarrak bigarren zati osoan, eta orain gutxienez hortan parekatu dira. Alegia, 7 jokalari ditu aitzein multzo bakoitza. Eta berriro eskasa, eta berriro saiatuko dira Hernaniarrak jasotzen alboko sakea horretatik baloia, 4 hilaratzeak, 4 jokalari osatutako hilarak. Mikel Imazek jaso du berriro, Uztartzela xoa, jokalari guztia, baita 3 laurdenetakoak ere, gehienak Igor Etxeberria, sartu dira Uztartzela horretan, bultzaka, eta baloia galdu dute Hernaniarrek.
Uztartze baloia aitzinera erori zaiela Hernaniarrei, eta Sanboianaren alde uztartzea eta gainera partiduaren amaiera. Partiduaren amaiera adierazi du Castro epaileak. Entzungo duzuen bezala, zaleak itxuka, baina kontua da, azken jokaldi honetan, epaileak aitzin pasea edo baloia erori zaiela adierazi du, eta partidu amaitutzat, gutxienez Hernanik lortu ditu 2 puntu, bat defentsakoa, izan ere 7 puntu gati galdu du Hernanik, eta bestea 5 ensegu edo 4 ensegu baino egiteagatik, beraz 2 puntu, eta sailkapena jarriko da, hain zuzen ere, 28 punturekin. Momentuz, gainera, Cisnerosen aurretik. Atzo Cisneros galdu egin zuen, 36 eta 37. Momentuz, Hernani Cisnerosen aurretik 28 punturekin. Hernani 9. postuan 28 punturekin. Cisneros 10. postuan 27 punturekin. La Vila momentuz 25 punturekin. Defensako puntu izango duelako Gernikaren aurka, Gernikaren aldean, eta 12. postuan Gernika jarraitzen badu garaipenarekin 19 punturekin. Hori dena den, zehaztu beharra dago, gehigarrizko puntuak eta horiek. Hemen kontua da, bi taldeak elkarra guzten, ari dira, betiko pasabidea eginez, zaleak ere eskertzen nahian garaien jokoa. Labur bilduz, lehen zatia Hernaniren zati izan da, erabat, baina jokalari bat gutxiago horrekin geratu da, Xabi Garmendia kanporatu duelako txartel gorriagatik, bigarren zati osoa aurrean bat gutxiarekin jokatu du Hernanik, azken jokaldi arte, eta naiz eta 17. jardunaldi honetako partidan irabazten hasi, Igor Genuaren lehen enzoguarekin, 3. minutuan, 5 eta huts, Xabi Garmendia kartel hori atera dio, Castro epaileak 12. minutuan, hala ere, Hernani, 18. minutuan, Oskar Lastarloak egindako enzeguarekin 10 eta huts, aurretik, 26. minutuan, Jon Otxotorrenan enzegua ezkerrean, 15 eta huts, 31. minutuan, 15 eta 3 jarri da Sanboiana, Masonek gauzatutako zigorkolpeagatik. Gero, 33. minutuan, Delga kanporatu du epaileak, 10 minutuz, eta orduan, handik minutu batera, 34. minutuan, lortu du Iñaki Otxotorrenak, 23ko markagailua, hain zuzen ere, 4. ensegua eginda. Baina, lehen zatia amaitzea zela, 40. minutuan, Slaterrek hurbildu du markagailuan Sanboiana 20 eta 8. Bigarren zatian, 7. minutuan, 23 hurbildu da Sanboiana Nil Barok egindako enseguarekin. Transformaketarekin 20 eta 15. 12. minutuan, bigarren zatian, Ganar Elosegik ensegua egin du, 5. Igor Genuak emandako ostikadatxoa baliatuta, 25 eta 15, baina oraindik asko geratzen zen. Partida amaitzeko 27-15 markagailuan, 16. minutuan, bigarren zatian beti ere Bentleyn enseiua, 27 eta 20, transformaketarekin 27 eta 12, eta berdinketa, 25. minutuan, Sanboianak berdintza lortu du partida 27 eta gainera enseguaren transformaketarekin 27 eta 32 aurreratu dira Kataluniarrak eta transformaketarekin azken markagailua 27 eta 14. Beraz, joanekoan ere Sanboiana nagusitu zen eta lehen 6 postuetan sartzeko asmo biziarekin ditugu Sanboianarrak, edo hobeto esan da Kataluniarrak, 7. postuan ziren 40 punturekin,
orain 5 puntu gehiago, 45 puntu, eta aukera ezin hobea. Bueno, lehen postu egiten jartzeko. Hernanik aldiz, gaur 2 puntu eskuratuta, Cisnerosen aurretik jarri da, esan dugun bezala, 28 punturekin eta gaitz erdi. Datorren asteburuan Gernikaren kontra Urbietan, eta nik uste dut aski erabakigarria izan dela, aurrean jokalari bat gutxiagoren geratu izana, eta gainera, jokalari, eskarmentuen jokalari bat, eta garrantzitsua, Xabi Garmendia, eta horreke pikin bate eragindu kontu guzti honetan. Beraz, markagailua errepikatuta, 27 eta 14 Sanboian nagusi Landaren, 17. jardunaldian gure partetik, eta gure taldekide lantalde osoaren partetik, urrengo jardunaldi arte. Hemen Landaren jokatuko den urrengo jardunaldi arte. Ongi izan, gero arte.